Bueno, arratsalde on denoi, eskerrik asko Iñaki, holako lanak hartzeagatik eta pelotaz gain, mahai inguru hau antolatzeagatik. Nahi eskaini zenean moderatzaile izateko, osasun mentalari buruz hitz egiteko eta zer da eta presioak gain hartu ditu nahi, halako izenak nire ondoa ekarrita, beraz presioa ondo kudeatzen eten da psikologo baten laguntzari gabe, ondo eramaten deun aurrea mahai inguru hau. Zenbat aldiz jungean medikuan gana, eta medikuak esan digu, kirola inbarrezu. Gutxigo jan, ondo jan da kirola inbarrezu. Kirola ona da, oso ona. Fisikoantzako, mentaleako, eta kirola ona da. Baina eliteko kirola batzutan gerta daiteke hain ona edo hain eraginkorra ez izatea. Eliteko kirolak osasun mentalari eragiten diolako, edo positiboki, edo negatiboki. Pixkat interneten behi daitu naiz, 5 minutu, eta ikusi ditut adibide batzuk, nola 2020an Tokioko Olinpiar Jokoetan jutekoa zen atleta bat, 8 urteko prestakuntza baten ondorioz, favorito nagusia zen medaila irabazteko, eta utzi, erretiratu egin behar izan zuen. Portadetan azaldu zen, osasun mentalak alako presioa jasaten zion utzi egin behar izan zula. Zuaitz Gurrutxagan monologoa ikusi bali badezu ere, humoretik oso ondo heltzen dio, nola osasun mentalak eragin zion bere futbolari garaian, eta animatzen zaituztet, gaurko mahai inguru honen gai bera jorratzen du humoretik, eta nola hitz egiten duen osasun mentala eliteko kirolean duen garrantziaz. Andres Iniesta futbolariak ere hitz egin izan du, depresio moduko batzuk jasan izan ditula bere kiroli bilbidean, eta hori oso gol garrantzitsuak sartutako pertsona izan da. Eta dudarik ez dago, eliteko kirolak exigentzia mental izugarria eskatzen dula, eta horrek ere alde ilunak ekartzen ditula, presioa, depresioa, ansiedadea, eta bar. Eta hain zuzen, honi guztiei buruz hitz egiteko, mahai inguru hau antolatu du behar zana kirol elkarteak, bere urte hurrenaren harira, eta saiatuko gara, denon artean, mahai inguru atsegin bat edukitzen, ordu terdi edo pixkat gehiagokoa, eta zuek, mahaikideok, nahi dezuenean hitza hartu, bat izketan harin balin bada ikusten badezu zerbait erastea daukazuela hartu hitza lasai, eta nire aldetik inungo arazoik ez. Oain, banaka presentazioak egingo ditut, baina presentazio bakoitzaren ondoren nahi nuke zuentzat osasun mentalak edo presioak zuen arlotik nola bizi izan dezuen kontatzea. Iker, zukin hasiko naiz. 19 urtetan edo 18 edo txapeldun, banakako txapeldun eta periodiko guztitako titularra. Badiu hurrengo 10 urtetako txapelduna. Negandik hasita. Inorrez etzan kontuatzen, edo etzun konturatu nahi, txapeldun izateak bai, pozgarria da, baina titular horrek zer nolako presioa eragin diezaioken 18 urteko pertsona bati. Zuri presioak nola eragin dizu zure kirol bizitzak. Gero jorratuko ditugu zure lesioak eta bar, baina galdera hau da. 18 urtetan txapeldun izatea ona da, baina ona ere ez, ezta? Bueno, nik ustetan adokela bere horrek ez, txalde denoi. Nik uste horrek handaula ez, asunto guztie, bere urtekin txapela lortuta evidentemente ez neuzken erramintak, nire buru lasai egitzeko. Nik uste ekonomikoki, kirol arlon oso garaipen hona dela, baina egunerokotasuneako nire uste zama izugarri dela, lagun batek esan zian, noentxe txapela hartu bat dezu, eta ate honetatik guetan beste bat izan martzea, eta ala izan da ez. Nik uste horreia momentu baten negatiboki askora egiten dola lesi horreko, nahi bintzetan eragintzea. Mikel Nieve, bigarren gonbidatua, ziklista handia izan dakoa, elitean urte asko egontzea. Mikel, orain talde batean zuzendari bezala zaude, Ken Parman, lider modura ere ikusi izan zaitugu Euskaltel Euskadin eta bar, tropelak izendatu zituen, ez dakit tropeleko adiskiderik onena, ez dakit zen nolago titulua eman zizuten, zure presioak, osasun mentalak nola eragin dizu, zure kirol bizitzan? Txalde. Ez dakit, gehiagire ez dakit, pertsonaki
beti nahiko lasai izan naiz, eta zorionez nahiko ongi kudeatzen ikasi izan dut, ez? Egia gaztetan, errendimendu nahi nuna ez zenen, nire buru estutzen batzutan, baina, ingurukoak nik uste oso ongi laundu diteala, bai familiaretik eta launaldetik beti, lasaitasun desentea jaso izan dut, eta egia esan, nahiko ongi eraman izan dut, eta gehien presioa nik nire buru jartzen nion alkidot, ez kanpotik nioz izatea esikitu ez dara eman ez zaketena, eta alde hortatik egia esan nik uste nahiko suerte diotela. Ikerrek kirol individuala eduki du, zu taldekako kirol batean murgilduta egon zea, akaso taldean egoteak ere lagunduko du? Bai, segurazki bai ez, azkenen txirrindularitzaren ez dakit, nik uste pilota kirol simpleoa delare bai ez, egun bat txarra eukitzen bada zore, urrengo egunen berriz ateratzen za, eta beste egun gehiago dituzo, nik uste pilotan edo beste kirol batzutan, momentuko errendimentu gehiago markatzen dela, eta orduan presioare bai nik uste gehiago izaten dela ez. Txirrindularitzan, alde hortatik aukera gehiago dauzkezo eta ez daukezo presioi egun hortan edo momentu hortan beti zure hobena eman edo irabazteko. Hasan, zurekin jungo naiz, horko ordena jarrituko dut, bale? Hasan, irakurri ditut zure pare bat elkarrizketa edola, Marokotik etorri Euskal Herria, maitasunagatik, jartzen zuen elkarrizketa hortan hasieran erretzei usteko korrek hasi zinala, 2 kilometro bitezen itula, eta guain kriston atletatzea, horrek itxaropena pizte din nire aberrune baten zen. Lana egiten dezula aparte korreka egiteaz gain, beraz zure ogibidea, bizibidea ez da korreka egitea. Ondorioz, presiorik badezu, ez dezu, izan dezu? Atxaldeon, denak. Nik esan ez sentitu presio hori. Ezkenean bai selekzioan, bai guain bai Soronia aman, enioz ez sentitu presio hori, enioz. Bakarrik, Mikel bezala, norberak jartzen duen presioa hori, eta nik bia bezala nik oso lasaia naiz, eta orduan nik uste podiatzeeto presio hori. Bai taldean, selekzioan denoi bai batzen naiz, genean 10 edo gio taldean, euskal selekzioan, eta batzuk oso ordu jartzen dira, eta presio hori ez da egitezen dute koiatu. Askotan guk lagundu eta alare, eta igual ertera joan, eta bapatean ez da goia alde induk, ezin du jaso onartu, ez da soportatu hori presio. Norberan izakera beraz zer esan handia du. Honek uste baiet. Karmele, zuana nijoa, zelaitarren familikoa zea, emakumea, txikitan zure lehengusuak eta harri jasotzen aritzu omentzian zure atea eta ikusita, zuk ez omentzen honen referentziaik emakume bezala inor, hori ez dakit ume batek nola hartzen duen, presio bezala, edo gero hori dut esplikatuko digu, baina zuk izan dezu presiorik, bai nondik zatozen abizenaren presioa, emakume izateagatik, txapeldun izatea txapelketa askotan, nola bizi izan dezu zure kirol ibilbidea? Arratsaldean, nik uste berak esan moduen, personalakin batute dauen gauza da presioana, zuzlan erutosun, askotan prestatzen da jo fizikoki, baina mentalki ez tozko ezer erakusten, ez tozko ezatean betuko dukuzu psikologa hau, edo coach hau dukuzu, edo ez tozu bideratzen, ez dukuzu informazio larri girik igual, gaur egun sare sozialetan eta bai. Niretzako herrikiroren mundua hasieran jolas bazan, orduan eneko presiorik, ez neuken erakutzi berrik, zer nintzen, nundin etorren, zeinen alabien nintzen, baina presio etorri jatan behin hainbat txapele irabazilekoen, ja erakutzi berri hori zeina zen, ez ni bakarrik igual, aitan presio hori bai ez, ari ez bixarguk Euskal Herriko txapelketa badukagu, eta ni baina presio gehiago aitak sentitzen dago edo berak sentiaraztozte.
irabaztera joan da, eta askotan zergatik ez dugu lan on bat egingo. Eta lan on hori txapela etortzen bada, ongi etorri izen daixela. Baina nik lakita hori indot, baina igual berak bere sasoien ez. Orduan, pixkat hor dugu presiño hori eduteko diferentzia hori. Ondo esana, Carmele, oso interesgarria, Garbine, txaldeon, hori bat da, zu hemen eukitzea, zure Wikipedian sartu naiz eta aspertu naiz irakurtzen zen. Jesu Kristo Palmaresa eta biografia eta daukazu, baina oso interesgarria eta gaur egun Realeko kirol zuzendari bezala Oiartzunen futbolean ibilitakoa, Realean entrenatzaile izandakoa, gaur egun kirol zuzendari bezala. Beraz, pentsatzen dut presioa inork ondo ezagutzen badu eta esparru guztitatik, eta batez ere entrenatzaile bezala, ze entrenatzaileak beti daude fokoan, zuk ezagutzen dezula presioa, zer dakazu esateko, Garbine? Atxaldeon, lehenengo gauza. Bueno, urte deixente ditu dara Bizkarrean ez da, ondako ez da irakurketa ibadezu. Bueno, bai. Zer esan dezaket, nik hasieran eta hori da, aspaldi jolasten guenean, ez duen presiorik sentitzen. Ez dut olako egoera berezirik sentitu, talde kirolean ibili naiz, nik uste zer esan handia duela horrek. Eta azitzen joan gehan inean gozatu egin dut gehienarekin. Oain buruko min gehienak eta ansiedade o estres edo kezka gehienak oantxe ditut. Kirol zuzendari naiz. Eta egia da, egoera honek beste ardura baduela, ez? Baina garrantziena Ikerrek esan du ere bai, leheno hasieran eta horrekin gelditu naiz. Ikasi egin behar da, habilidadeak eukitzen, zure errekursoak izaten, eta guzti hori hasiera batean ez dugu inoizuki, ez dut nik hori ezagutu, eta oraingo kirolariek rekurso asko dituzte, profesional asko dituzte inguruan, eta horiei etekin atera hartzaile. Egoera honetan, errendimendu honetan, emaitzak ja izan nahi ditugu, onena edo txarrena zera, ez dago orekarik, eta guzti hori kudeatzen ikasi behar da. Eta iruditzen zait, beharrezkoak direla gure inguruan profesionalak eukitzea. Nire garaitan etzen, egin beharrezkoa, beste inozentzi batekin ibiltzen ginalako, beste behar batzukin, beste helburu batzukin, nez eta irabazi, eta irabazteko grina auki, baina gaur eguneko gizarteak beste zerbait eskatzen du eta prestatu egin behar da. Gero sakonduko ditugu zuk esandakoak gehiago, gauza asko esan dituzulako, baina gaur egun badaude sare sozialak, prentsa, gurasoen nahi hori, guraso batzuen nahi hori, Realean egonda gauzoiek denak kontutan euriko dituzue eta Reala erreferentea izango daulako gauzetan, ez da, Garbine? Bai, hori da izenak asko esaten du eta neurtu egin behar dira gauza guztiak. Eta niretzako garrantzia handia du kirolari baten inguruak. Familiak, nola lantzen du, nola ikusten du, ibilbide hori, kirola denok egin behar dugu, kirolean denok hasi behar dugu, gustoko kirola egin behar da, eta gero bakoitza bide hori, ibilbide horretan, lorpenetan edo gora igotzeko aukera horretan, ondo landu behar du bere bidea, baina inguruak zer esan handia du, eta familiak zer esan ez. Dudarik ez. Iraitz, txaldeon zurire, ongi etorri zure herrira, maratoilaria, lehen igerilaria zinan, pixkanaga iritsi zehazu ere gailurrera, dena ondo zijoan, ez dakit presiorik bazenun edo ez, baina azken aldian nahiko burumakurri biltzea tokatu zaizu lesioekin, eta akaso ansietate, presio eta arazo gehien azken aldi honetan izan dezu lesioen erruz edo, konta eguzu zure ibilbidea pixka bat. Kaixo, egunon, arratsalde denoi. Nire kasua, pixkat azaldu duzun bezala, pixkanaka, baina egia esan maitzak lortu nituenak lortutakoak nahiko denbora gutxian etorri zitzazkidan, ez? Eta orduan, sensazioak dira pixka bat momentu hartan dena ondo ateratzen zen, noski motivazioa, ilusioa, nik uste horrek gauza asko izkutatze ditule egoal ez, momentuan bertan dena ondo da,
eta beste momentu batean, pixka eta aurrerago, gauzak okertzen hasten dira, nire kasuan lesio bat arteko, eta gauzak asko zaitzen dira, mentalki hori gestionatu behar dalako, nik uste momentuan bertan zaila dela konturatzea, azkenean ze egoera daukazun, nik pentsatzen dut momentu batzutan presioa izan dutela, eta momentu egiten enitzela konturatzen presio hori jasaten ari nintzela. Baina bai gero aurrerago analisi bat egin da, eta ikusita ze gauzan nola pasadian, bai konturatzen ez, presio hori izan dutela, ez? Batez ere nire kasuan izan da, pixkat Karmelek esan duna identifikatu naiz, ni nokan sensazioa gainontzekoen espektatibak bete behar nituela edo esateko modu batean jendeak asko esperotu duela netaz, ez? Asko ari nintzen lortzen eta jendeak asko esperotu duela, ez? Eta agian nik nire pentsatzen nuen jendeak benetan esperotuena baina gehiago esperotu duela, ez? Eta horrek bai nik uste presioa handia eman dit, lasterketa batzutan baita ere nik uste kaltegarri izan zaidala presio hori, baina momentuan bertan egia esan kostatzen zitzaidan presio hori ikustea, ez? Kanpotik bai esaten zidaten, presio asko kazu eta baina momentuan ez nintzen konturatzen. Eta gero bai aurrerago konturatu naiz, ez? Azkeneko urteetan, 2 urteak lesio larri batekin pasa ditut, ez nekien korrika egitea posible izango nuen berriz ere, eta egia esan horrek asko balio izan dit, egia esan mundu hortatik pixka bat atera, gauzak beste ikuspuntu batetik hartu, eta orain, momentu honetan berriz ere lesioa joan da, momentuz, ondo entrenatzen ari naiz, eta beste ikuspuntua daukat, ez? Lasaitasun handia daukat, sensazio daukat ez diotela ezer inori demostratu behar, egindakoarekin pozik nago, eta horrek nik uste asko lagunduko ditela, bai momentuan eta bai etorkizunean, ez? Lortzen badet lehenoko mailara bueltatzea, edo ez badet, ez? Ez da gutxi, ondori hortara iristea. Asier, Arteaga, txaldeon zurire, zu atia pelotaria, zu bizi guztia pelotari lotuta, hastez entrenatu, haste buruan baitzatxuri jantzi, eta area eta honea, pelotari izatera iritsi, profesionaletara, lehenengo mailara ere bai, dena oso polita difoa, dena zoragarria da, baina iristen da egun bat, non aukera gehiago ez dizuten ematen, ez dakizun kontratu alduzatuko dizuten edo ez, guk kanpotik ikusita behintzat presio bat somatzen dugu zugan, onartzen hasi behar dezu hori bukatzen ari dela, ez da erresa adin hortan eta sasoriko benean hori onartu beharra, zuk ere badakizu zerbait guzti honi buruz, ez da, Asier? Eta horren coach lanetan ari zera. Arratsaldean denoi, horrena, eta zuk esan zuen zela, azkenen profesional mundun presioa eguneroko ogia da, baina bai garutzen etela presioa norbera jartzen dira bere hori. Askotan ez da prentsa beste edo enpresak edo presioa norbera jartzen dio, hau da, estena berdinen horren kirolari bat motivatu daiteke, beste bat presionatu daiteke, ni nire kasuan adibidez bai nire finalik hasieran garrantzitsuenetan oso basen jogatzen ditut, finalak, nire honen ematen duen finaletan, eta gero pasan nintzen, zuk esan bezala, espektatiba horiek betetzez nikoan einen, hirugarren partidu bat adibidez mendikan urruti eta telebista gabe, ikaragarri presionatuta jogatzen ditzintzen. Hau da, supuestamente presionatua sentitu gartzen momentu bat denetzea sentitzen, eta gero supuestamente kanpotikan inungo presio betarazun lekun, presionatua sentitzea, ez? Horrein, esanetena, norbera jartzen dura presioi, darazoa daoela, askotan ez dakizula kudeatzen, ez dakizula zergatik sentitzen hori, eta batez ere etzela konstiente presio horretaz. Eta, gero denborakin, ikastezu, ez? Presioan atzen beti dago beldurra da, beldurra dago. Izan lehike, presioa familiara, beldurra, demostratzen, enez balio izango, familik ez dit balio emango, izan lehike enpresana ez demostratzen ez dit kontratu emango,
Orduan, beldur horrek generatzen zu presioa, baina batzuk esan du garai horietan askotan ez dakizu kudeatzen, betzea konstienterez. Odoi, atxaldean, dauneko folio bat idatzi dek, ikasten, Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle, ikertzaile, doktore, dianak eta ez dianak dituzu, eta kirolastapenean espezializazio goiztiarra onura edo kaltea. Halaxe daukagu idatzita kartelean, esaldi bat bakarrik irakurriko dut, zuri irakurri zuten elkarrezketa batean. Espezializatzen denbora asko pasatzean, testuinguru hori lehiakorra bihurtzen da. Espektatibak ere sortzen dira, eta espektatiba horiek izugarrizko estres egoerak sortzen dituzte umeengan. Alegia, estresa etorri daiteke umetatik kirol batera bakarrik bideratzen badegu umea. Hala esan nahi dezuzu. Bai, atxaldean denoi. Bai, laburbilduz titular nagusia izango litzateke guk bereziki aztertzen ari garen adintartea nera bezaroa edo lehenagoko 13 urte azpiko adinak dira. Eta garbi dago, gustora entzuten dut ez, dudari gabe, nik enduta segurazki, beste danak arrakasta handia lortu dutenak izan dira kirolean, edo oraindik ere lortzen dutenak. Beraz, garbi dago, bereiek estresak kudeatzeko modua normalki ere arrakastatxoagoa da. Beste asko bidean gelditu direnek biziko zutena baino. Eta hori ere baloratzekoa da. Hastapenean, espezializazio batek beti ekartzen du, errendimendura iristeko ezinbestekoa espezializatzea da, eta espezializazio batek beti ekartzen ditu, arrisku gehiago. 8 ordu lanean egoten gehan bezala batzuk gure lanean, kirolak ere bere arrisku ditu. Gizartean igual ikuskera onbera bat dago, ezta, buenista edo esaten dena aztereraz, ezta, kirolaren inguruan. Eta dudari gabe kirola, nik ere hori pelotan aritu nahiz, eta dudari gabe dena ona eman dite. Baina dudari gabe kritikotasun batetik ere ikusi behar dugu, ezta? Eta hastapen adin horietan bereziki, baina gero ere bai dudari gabe, baditu bere arriskuak. Eta espezializazio testu inguruak arriskutsuagoak dira. Ze zentzutan? Lehia gogorra dago tartean, eta aurreiritzi eta espektatiba horiek asko handiagoak dira, eta naiz eta zuetako batzuei entzuten dizuen esaten norberan dagoela pixka bat gakoa. Nik uste dut norberak zenbateraino kudeatu dezakeen, ez dara iristen pertsona norbanakoa kontrolatzen. Hori sentitzen dut, baina ez da nik ere esan, baizik ikerketa guzti diot, ezta. Orduan, testu inguru goxo bat inguruan edo balin badokazu halako aukera on bat entrenatzaile egokiak tokatu bat zaizkizu. Badaude alderdi batzuk ondo balin badituzu inguruan eta oreka bat balin badokazu, zuregan egon daiteke agian batipat, ez? Baina badakigu hori ez dela beti horrela izaten eta pentsatzen dut bakoitzari anekdotaren bat aterako geniokela segituan. Beti egon dalako segurazki pertsonaren bat, beraiengan eragin negatiboago bat eduki duena, eta ez daukaztertan beti entrenatzailearen figura izan barrik. Batzutan da beste berdin bat, beste kirolari bat, edo beste egoera batean bizi dena. Orduan, lehiaketak badakartza berekin halako arriskuak. Eta arriskuiek kudeatzen jakinezkero, lehiaketaz gozatu dezakezu, izan goi errendimenduan edo ez. Baina udari gabe, osasun mentalak arazo nabariak ematen dituela, kirol espezializazio egiten denean, nabarmena da, eta horiek kudeatzen dakitela batzuk ere, bai. Eta hastapenean balin bada, eta berezik izango duke, 13 urte azpitik balin bada, arriskuak ikeragarriak dira, norbait espezializazio batean sartzen duzunean, eta oso gogor. Kanpotik, ikusten ditugu beti, hau 5 urtekin hasi zen, eta ze ondo joan zaion, ez? Baina ondo joan zaiona bakarrik ikusteko joera daukagu, eta horrekin badirudi beste denengana zabaltzen dugula, eta ez da horrela, ez da. Ez da, izan nahi kaosaren. Noiz bait eman beharko da, apostu egin beharko da kirol baten alde ere, ez da, eta hori realean gertatuko zen, garbine, bi kirol praktikatzen dituen ume bat iritsi realera, eta neurri batean utziko zaio, bi kirol egiten, baina apostu ere egin beharko da kirol baten alde noiz bait, ez da, garbine hori nahi duzuen egerantzun, Hori baiezkoa, iruditzen zait, ez dakit kirola
gustoko kirol horretan aukeratu eta kirol horrekin aurrera jarraitu. Adin batean, adin konkretu batzutan, hasieran, espezializatu eta ezagutu, kirolak ezagutu, hemen Gipuzkoako kirol sistema honetan, umeek eskoletan eskola kirola lantzen da, eta aukeratzeko kirola aukeratzen da, baina gero momentu batean aukeratu egin behar da, eta bide horretan edo aukeraketan horretan aldan ondula hobetu edo bukaera iritsi edo jarraitu. Eta gero ere, lehentasuna da kirola edo ez, edo zure ezaugarriekin kirolean aurre egin dezakezu edo ez, mundu guztia ere kirolean ez du gozatzen, ez da ona, beste aukera asko daude. Ados daude? Bai, dudari gabe, norbaitek nahi balin badu goi errendimendurako ibilbide egin, eskubide osoa du. Kontua da, noiz hasten zaren eta zenbat entrenatzen eta ze zama sartzen duzun, eta hortan ere segurazki, gehienok bizipen desberdinak izango genituen, baina gaur egun ikerketetara jotzen balin badugu eta ikusten balin badugu zerk sortarazten duen arrisku gutxien eta zerk sortarazten duen errendimendu gorena, segurazki askoz beranduago zibarko nuke espezializatzen edozein testuingurutan hasten dena baino. Ikerketek diote 13 urte baino lehen ez espezializatzeko, batzuk erotzat hartzen dute esaten dudanean, zein ez da pelotan hasi 6 urterekin espezializatzen, nire terrenon arroan. Baina zenbat lesionatzen dira horiek, ez dugu behiratzen hori, zegoa jolaia, dirudi berriro esaten dizuet jartzen dugula, nor iritsi da goraino. Iritsi balin bada, zeratik ez besteak ez da, eta segi berriro. Puntualizatzeko 13 urte azpitik espezializaziorik ez, hori ja pediatreketarana esaten dute nazioarte mailan. Baina gizartea horren kontra doa, geroz eta kirolari gazteagoak nahi ditugu, eta lehen aipatu dugu kontratuen asuntoa, 18 urtekin urtebeterako kontratua firmatzen dute, eta 25 urtekin sasoi gonenean dodenean kalera. Beraz egin behar dugu. Igual esplikatu eta emoziotik joz pixkat, nire gurasoan izelako. Inork ez dugu jartzen 8 urterekin lanean fabrika batean gure seme-alabak ez. Igual ere kirolean ezin ditugu jarri 8 urterekin, ez dakit, astean 20 ordu sartzen kirol batean espezializatzen. Eta arrazoia zein da, bereziki izango da osasuna, izugarrizko arriskuak sortzen zaizkio, betirako edukitzeko lesio batzuk ez ditu bueltatuko ere. Hori entzuten duen gurasoak hala ere egiten balin badu, bai gabe posta jola zaio beste guztia eta horrekin ez doa zinora. Baina pentsatzen dut hau entzuten duenak, eta ez dala nik esandakoa, nazioarte mailan toki guztietan hau baieztatzen dena, hori aldiz pentsatu beharko luke. Hori bai, gero dudari gabe espezializatu nahi duena, badaude aukera pila bat, eta datu bat emateko talde kiroletan, bereziki taldekoetan, goi errendimendua lortzen da, segurazki nerabezaroa baino beranduago, goi errendimendu gorena esan nahi dut. Goi errendimendu gorena hain berandu lortzen den kasuetan, askoz beranduago hasita, hobea dela ikerketek esaten dute errendimendurako ere. Gero eta lehenago espezializatu, lesio gehiago bitzeko arrisku gehiago sortzen zaizkizu, eta orduan, NBA-an edo futbolean ere talde askotan ikusi dute askoz hobea dela beranduago hastea. Beraz, espezializazio berantiarra da gure hitz gakoan ere ustez. Mikel, bai, iretzen dira Mikel gara gogorez. Nik uste, hor nire iritzia da, pixkat ikusi behar dela baita ere ze kiroletaz hitz egiten nahi gehan, ez? Ni adibidez, nire kasuan, bai ados nago parte on batean, espezializazio hori nahiko berandu etorri zait, niri, bai egia da horretik beste kirol batzuk landuta, joan izela gaitasunak lantzen ez, baina korrika bai egia da, oso berandu hasi nintzela, eta horrek gauz asko eman dizkit ez, alde batetik, psikologikoki eta mentalki oso liberatuta egotea, oso urte gutxiko presioa esango genuke, eta muskularki ere, azkenean asko kastigatzen duen kirol bada atletismoa, eta alde horretatik ere, nik uste, onura asko izan ditula, nik berandu hasi izanak. Baina bestaldetik, ikusten dut, ni aurretik igerilari izan nintzen, eta hor ere, nik uste berandu hasi nintzela, 13 urtekin hasi nintzen igeri. Nik uste badaudela kirol batzuk, esateko igeriketa, ikusten dut baita ere gimnasia adibidez, eta beste asko ez, agian.
oso txikitatik espezializatu beharreko kirolak ikusten ditut. Ez bakarrik komponente fisikoa dolako, ezik eta komponente teknikoa dolako, kirol hauetan, eta oso zaila delako behin nera bezaroan hasita maila altuena lortzea, ez? Beti ere pentsatut errendimenduko kirola bilatzen ari gara, ez? Beste gotua da, zer den hobea onizaterako edo beste osasunari begira, ez? Baina, errendimendua lortzeko, nik uste kirol batzutan, bai posible dela, baita ere kirolean, adibidez maratoian, gaur egun 40 urte arte errendimendu maksimoan egon zaitezke, baina beste kirol batzutan, 20 urte gutxi batzutan, errendimendu maksimo baten da. Orduan, nik uste horren baitan da hola. Gero kasu diferenteak egongo direla pentsatzen dut, Mikel ez da izu zenbat urtekin hasi zinean bizikleta, baina Ebene Pol 15 urtekin hasi zen ez da, eta bera, noaino iritsi den. Ez da, azkenen kasu ezberdin ebiez. Ni bizikletan behatzetegin hasi nintzen, baina garai hartan adenetik genuen, ez, pilotan edo futbolean edo igeriketan egin nintzen, eta aldezotik ados nau berakin, adin bat arte behintzat ikuste adenetik egiten erakutsi hartzea gara, eta batez kirola ikez gozatzen. Ez da, errendimendu aldetik ez behiratu bintzate 5-6 edo berandu arte, ez? Nik uste adin bat arte bintzat kirola ikez gozatzen erakutsi, eta gero errendimendu aldetik zerbait erakutsi bat dezakebe persona horrek, segi horrela, ez? Baina ez dakit, nik uste askotan serio hartzen dela, ez? Bai gaztetatik, eta ez dakit, garrantzi gehiagik ematen zaila bai errendimenduri edo emaitzari. Nik uste, gero 15-16 edo berandugo, nahiko dengo zure hoben erakusteko gai baza, eta batez adin txikita, izatera denetatik eta gozatu dezatea da. Iker, ire lesioatzea izan da, goizegi hasi itzalako pelotan? Ez dian uste. Nik oideekin bat ikendet bat, baina nire kasun 16 urte arte pelota eta saskiologia uztartu ditut, eta hori publikon, hori konpetitzen, hortaz aparte bizikletan nintzen ditzen, mendizalea izan nahi zamorratuek, uste, jorratu joan ez, hainbat kirol, eta gero ja, 16 urtekin irabakin nuen pelotan espezializatzea, eta uste nire gakotako bat hori izan zara ez, 16 urte arte umek jolas primardo, jolas bezala hartu kirolak, eta gero errendimendu da nahikoa denbora bat, pertsona erretzeko ere. Garbine, kaso xixatzea irutuko zaizu, baina karnabaletan sagardotegian osasunako jokalari batzukin topo egin nuen, eta Aitor Fernandez atezaina zegoen tartean, eta hark esan zidan atletik aukeratu zula Realaren ordez, Realak ez ziola guzten bi kirol praktikatzen 13 urte zitula. Hori aldatu da Realean, kaso hori ez da. Bi kirol egiten uztea legia. Hasiera batean sartzen direnak mantentzen dute bigarren kirol hori, baina hasiera batean. Gero struktura profesional batean sartzen dira. Reala struktura profesional bada, egia da honeak direla, eta garrantzi handia duela formazioak. Realaren hasierako urte horietan, ze errendimendura iristea oso garestia da. Oso garestia, oso zaila, oso ezin du edo zein iritsi, ez? Errendimendua daude. Baina ze polita da, ibilbide horretan aukerak ematea. Orduan, guk asko aipatzen dugu formazioko mezu hori, formazioa. Eta lehen aipatu dituten gauzak garrantzia handia dute. Errekursoak eman behar zaizkigunei, neskamutilei, ez itxutu, etapak egin behar dituzte, bizitu egin behar dituzte. Infantila denak ez juveniletan nahi da jokatzen. Hori, etapak egin behar dira. Orduan, nik uste, dena ondo egiten dugulako, ez dut hori horretik jarri nahi, baina oso mentalizatuta gaudela. Estruktura profesionala batean daude, baina badakigu oso gutxi iritsiko dira bukaera arte, hori nahi dugu, sartzen dena iristea, oso zaila da, baina goazen prozesu horretaz disfrutatzen.
Errekurtsoak eman esan duzu, horrekin ze esan nahi duzu? Errekurtso guztiak, dauzkate hezkuntzako irakasleak dituzte, psikologoak dituzte, eta ez burua bakarrik lantzeko. Talde kohesio hori, taldeko errespetuak, emozioen kontrolak, zenbat profesional dagoen, ez dena zelaiko entrenatzailea bakarrik. Orduan, esan detena eta aipatzen dut, estruktura profesional da, personal asko dago, profesional asko dago, eta hori, ez dago toki guztietan. Psikologoak aipatu ditu Garbinek eta oso interesante hitzek, pelotan oso psikologo gutxi egon da. Zerrakazu esateko? Lehenengo Garbinen defentsan esan dut, nik urte bat egin nuen realen utziatela pelotan segitzen, ez nola bizi behar izan pelotan aitzea. Atletik zalea baina. Eta gero, esan du, erramienta hori dituztela gaur egongo kiloraiek, psikologoetara, eta oiduik esan duenakin, oidukin euneko 50 marian etorri nahiz bat, espezializazio ez guzti horren alde nago, oda mairu amalo urte arte nik uste utzi martziola gaztei kirolez berena probatzen, bereiek hautatu dezaten benetan gustatzen kirol hau, ze bestela bendikan kontzientzioia zeurretikan kirol batea espezializatzu baitugu, gero sortatu daiteke ez, zergatik egiten nahi nahiz hau ez, bendikan zergatik ez baituz probatu beste gauza batzuk, nire hautaketez da izan kirol hau ez, kanpotik inposatu da izan bada, horregatik bai nola alde, 13 urte arte kirol ezberdina probatzea eta norbera izatea hautatzea kirol hori, baina ez nator bat esan ez duen presioa ez dela norbera jartzen duena baizik eta askotan ingurutik ez, iruditzen zait inguruak aldizula presio hori, zu guztezu presio hori zure ganera egiten, hau da, zu baldin bakazu, kasuntan bezala psikologo bat edo kirol coach bat erakutsiko dizuna presio hori kudeatzen, kanpoko horren eragina txikiago izango zurekiko edo zuzura egingo. Hau da, aldizu bai zure ideak esan, partidun aurretik anona da, txindokillo eta gestia. Ez? Azkenen, zu izan bartzea konstiente oiteak urrengo unearen errendizeko ez zuzura mesede egiten. Presioa nik igual ikuste dut. Aita bezenen aldizuen esaldi batek, zu izan bartzea konstiente, zenbaten joan mesede egiten ez, eta zu galdin barezula kudeatzen. Hau da, zure presioa zuk hartzen dizula, zure ardura dara. Karmele, inoiz bota ez du psikologo baten falta errekiroren munduan, pelotan ere ez da egon oain arte psikologorik realean eta txirrendularitzan eta pentsatzen dut aspaldi haiko zeatela lanketa hauek egiten errekiroletan oendik ere oainai da modernizatzen herri eta alakokin, baina crossfitetik eta bat jendea, baina nik dira izan dut, joan izenaz, terapia behar izan dut, konturatzeko bai ez, zer demonstrabiot, zein demonstrabiot zer nahi ote, nora nahi jun, azkenien ez gauzelako kirol bat bakarrik, ez dartxia bakarrik jasotan, aizkoa gara nahi, beste hainbat modalidadetan, eta gero eta goiko hau da, entzutie bai psikologora jutena. Bai, badaiz eskolari batzuk esaten, badaiz arrejasotzaile batzuk esaten, baina etxera entuta esaten zuen momentu denez, nire eta pixka lehenako edie, legezarrako edie, eta ere izatea esaten da, zuen sasoien presinio gehiago jaso genuen, entrenamendu gogorra bezien, tenazan gogorra hori, eta ari frente egin zen, holako zera bari. Ja, baina zu momentu horretan, hola nartzen duen bizitzi eta nik hartzuten moduen. Orduan dena errespeta hori die, nik laguntzi dut. Zuk esan dure biet? Oso ondo. Baina gero eta oiko bedaia entzutie, baietz. Osa, bai jute gaiela osasun mentala lantzera. Duarik ez, Iker, bota ez du psikologo falta pelota munduan edo zurekiko bintzat? Bai, gu alpargatan garaien bizi ginen hontik. Eta horrendik ez da normalizauta pelotan, baina, nik behintzen ere pasoa nik onartu eta uste baina publikon onartu horrenekotakoa izan nintzela, eta jende pixka betzen zian, hau motiko dago eixo dago, eta uste dana aktualizatzen nahi dela, era bat ados nago. Katedratiko besatu egin, eta nik uste personak gizarte baten parte gara, eta uste norbeak presioa jarriko dio, bere burui,
baina gizarteen eragine eta batez ere bere pelota kirol individual izanatik bere ekipoa entrenatzaile, guraso, bikote, inguru horrek, horrek asko galeratzen dikela norbean errendimentua eta ni behintzen pauso eman nuen, arlo bat dala danak landu barrekoa, kirolare izan edo ez, eta ongizateako beharrezkoa da. Inguruak eta familia garrantzi handia dute lehen esan duzu, Garoñe. Elkarrezketa batean ikusi dut jasan zu korrika egitea goizeko lautan ateatzen zinala Marokon, inor betzulako ulertzen zertzan korrika egitea, hori egia da? Bai, egia da, bai. Oain eskerrak aldatu egin da hori bai, oain joten ez, eta ikuste ditzuetan honek eta gaztek entrenazio egunez eta normal. Baina nire garaian bai gaizki ikusita bezala jendea pentsatzeko guztakazu zer eginek lan egin edo zerbaekin, korreka jandia. Jendeak etzun onartzen korreka ebiltzea zuek. Hora normala atleta hona ateatzea, azkar, kumaren jorkiz usteko. Bai, eta gauz. Bai, nik ados nago umek kerrolaren erko dute, oso garrantzitsua da baina, baino presio hori kendu hartzaio, bai entrenadoren aldetik, edo etxean bai, nik uste azkenean ume bat eresten bada etxea eta goraso galditzea, bakarreka galditzea, galdera nabaretzen da presio hori kentzea. Galditzea zin zure partiduan, edo galditzea zin mos pasar zure partiduan, nik uste lagunduko zaile. Hori pentsatu inolko dugu laguntzeko umek eta ondo pasatzea eta gozatzea, hori da importantea. Oso interesgarria, zer egin duzu, beharrean, zemuz pasa dezu. Nik uste hori. Garoña, ingurube buruz egala eta familiai buruz egala, zuek erraminta asko dituzue jokalarian entzat, baina geota erraminta gehiago sortu harko ditugu guraso entzat. Bai, azkenean edu hogera ez, pixkat gidari eta askotan edu hogezi behar dugu eta mezu horiek oso ondo esan duen bezala hori da. Guk segun ze nola bizitzen ditugun gauzak hori transmititu egiten dugu da. Hor gaude eduok pixka bat gidatzeko eta gauzak garrantzia eman, ez eman, nola zuzendu, nola baloratu, ez dela irabazita galdu dena, eta gizarteak horretara eramaten gaitu, onazea eta txarrazea, irabazten duzu ez irabazten, baina hori ondo bideratu behar da. Eta segun nuntzauden, errendimenduan, bai batek irabazita galdu, baina gaztetxoak direnean balore asko daude, landu beharrekoak. Sare sozialak nola zaintzen dituzu errealean, arrisko ondia daukatelako. Posible dezue gaztetxoen sare sozialak zaindu? Mezuekin, ez da horrez eta magikorik, oso zaila da. Atzo Europako Liga irabazizun Sevilak eta denak zeuden mobilaren mendili barri zain. Zaila da, ez bali madezu sare sozialik berezia zera. Ez du ezer idazten, berezia zera gizartean honetan. Ez badizu laike bat ematen, zera oso normala. Zaila da eziketan, ezitzea, hortan ezitzea, mezuak ematen ditugu, dauzkaten, ze arrisku ditzaketen, zer suposatzen duen, gauza bat jartzen dezunean, behin jartzen dezunean, ezin dezu kontrolatu, jazta, zerbait jartzen dezunean, sare sozialetan ez dago zure esku. Piskat, barneratu erazi, zer suposatzen duen horrek, argazki, imagina, ze garrantzi duen, argazki guztiak ez dira berdinak, eta kontu handia, hezkuntza. Prentsak ere ez du gehiagin lagunduko ez da, dena ondo ihonen eta irabazten denean, degiak eta bai, baina gaizki ihonen gauzak non gelditzen da prentsa edo gaizki ihonen titular batekin mina ere eragin dezake, gertatu zaizu inoiz prentsarekin alako mingarritasun zerbait norbaitek erantzuteko, zaizu inoiz gertatu iker, seguru ez. Nire uste denak gertu zaigula hori, eta azkenean pertsona gara, eta minen baten digu, gustatzen zan gauza jartzek, ez? Uste denak onartzen duela gaizki jokau deunen,
gaizki jokau da, eta listo, baino hortik ganaratago uste, batzutan errespetu marrare periodistak pasatzen duena. Nik, urte desentea bazki berezi horraroa izaten, ez dauk esare sozialik, eta pixkat aparte nau, eta alare aiatzen dira, titularrek eta aiatzen zazkitu handi, baina beste erabatea hartu behar da, eta nire uste torta gure erramientak landu behar duela. Mikel, ospeak ere presioari ez dio gehiagik lagunduko, zu ospetsua zera, horre elitean ibili zera, baina zu jakin izan dezu umil bizitzen hori nola egiten da? Ez ospetsu ez zaititzen. Baina txirinduritzak egizan gaz bat oso nagoak kaskoa eta antijukin jaten gara telebistan, eta gero ikentutako kanpotik oso gutxitan ezatzen ditea, eta gaitzerri txikia eta denak ezotzen gara, baina hortik kanpora baina esan ez dut eragin handik nabaritu egizan. Udui, bigarren folioa bukatu duzu, bigarren folioan laburpena zein da. Nik uste pentsatu behar dugula goi errendimenduko kirolariaren estereotipo bat egiten dugu gehienok, ezta? Eta horrek askotan min gehien segurazki bere egiten die. Eta hasierri kontraingo dio, berriro 16 urtetik edo 18 urtetik berako gazte aur batek oraindik ez du garatu guztiz bere identidadea, bere pertsonalidadea, bere... ez naiz ni psikologoa, baina eudari egon bidatuko zaitut ikerketak ikustera, eta ez dago bere esku, zoritxarrez, ez da uzten, ez egingo genuke, berriro esaten dut, testuinguru goxoak emango bagenio, guztiko bagenio. Baina hori da, etortzen zaidanean norbet eta esaten didanean 6 urterekin, 8rekin, 10rekin, badakiela berak futbola egin nahi duela esaten duen gurasoa. Badaki hori, gehi daukan bombardeo guztiarekin, eta holako aita bat tokatzen bazaio, esaten diona, atletik ikustera joan behar dela gaur, baietz beak atletik ikusi behar duelako, aur horrek aukera gutxi ditu esateko etzaiola gustatzen atletik, etzaiola gustatzen futbola. Orduan, dudari gabe asko landu daiteken kontu bada, baina igual Garbiñerekin bat dator, talde profesionaletan aukera eta kalidade handia egon daiteke. Eta hor kontrola handia dago, bai kargarena, bai psikologikoki sortarazten duena. Baina kirol gehienetan, eta baita futbolen ere klub gehienetan, ez dago testuinguru profesional hori. Orduan, zer esanik ez pelota herri kirolak, testuinguru hortan superbibentzian bizi da kirolaria. Orduan, astapenean, zalantzarik ez dago, hori ez dela kontrolagarria eta estrukturak edo egiturak berak daukan arazoak ekartzen dituela. Eta hontan esango dut zerbait, ni guraso izan da, gurasoen tribua oso gogorra da. Oso gogorra. Beraz, agian instituzioak, pentsatu zezatera noan, gurasoen gainetik jarri behar dauka, marra gorriak jartzerakoan. Eta arrazoia da, guraso gehiengoa oso kabala eta oso koherentea eta oso zentzuduna da, denak ez, Orduan, euren aurrak nola eziko dituzten edo nola aterako dituzten ez badago muga bat, esan deguna, berriro esaten dut, egin paralelismoa, 8 urterekin lanen ez lukete jarriko. Hemen 8 urterekin Gipuzkoan, badaude 20-30 ordu sartzen dituzten aurrak kirol batzuetan. Sartzen zaizue buruan hori? Ez dakit, badirudi normaltzat hartu behar dugula eta ez dela zer pasatzen, eski gustatzen zaio gainera da. Esaldia da, ez du gustatzen zaio. Txokolatea jaten, baina ez diozu orduero ematen. Orduan, ez dakit, 1% ez da iristen goi errendimendura. Eta olimpikoak diren Inglaterra, Australia, Alemania, jarriko eskizue potentziak, Kanada eta horietako kirolari gehienak espezializatzen nera bezarroa baino berandu hasi ziren kirol horretan. Ez dakit, goi errendimendu iritsi nahi duzu, ez hasi azkar. Ez hasi azkar. Horrek zer esan nahi du, ez duela ala ere kirol bat praktikatu da gustatzen zailako, agian bai, baina agian beste kirol batzuk egitea
gutxienez entrenatzaileok eta gabiltzanok esan behar dugu beste kirolak egiteko, ez egiteko. Ez dakit, nire lana pelotariak etortzen dira, nire pelota munduko izan da, denek esaten diote igeriketa ez egiteko, beste eskoak izorratuko dituztela. Platera ez garritzeko ere, bai. Oio behar zen, ez da? Beldurra sentitu duzu inoiz, Karmele, plazara ateratzeko beldurra eta nahiago ez atera baino. Ostra, bilurre. Presioak, edo loga ezki. Baina bilurre bera... Beste horretik batzuta dugu. Nik plazean nahi nik ez du nahi atera, nik ez du nahi arxe jaso eta nik ez du nahi, ez du nahi. Eta nik da ez. Azten da zen erartez ez, badak sufridu diotela. Eta nik ez du nahi sufridu. Claro, zidan zen nik uste jako sufritzie. Nik ez du nahi sufridu bizitzan, ez? Eta esan gozu, bueno, bi minutuko proba ari ez buena, ja, nik badakit. Baina, badakiten ez sufritzera noela, ez ezkoen aztena hasi arte. Orduan, bilurre... Arrexe jauzuko jatzun edo ez, eta bilurre... Arri jasotan adidez, arri askokin atzin egon biozu ez, eta askotan postaile jata atzin egoti, eta gero psikologoek ezausten, badekola horrek, bilurrakin badukela zeda hori, azkenean bilurra asko supera biozuz, eta beste era batera zaiek superatzen, igual erreza ez dut eza, bilurre zentzu askotan sentidu. Eta gero bizi izan dut ez, arrexe jauzen jata, ostra zerren biot, ez bai dana, bai. Hasiak zuen coach lanetan ari zera, ez da, zerk eramantzatu horretara, zure esperientziak ze erakusten saiatzen zera bai? Bai, nik esango nuke, nire esperientziak, nire lehenengo pertsonan bizitzen edelako, presioan kudaketa on bat hasieran inkonstientea, eta gero txar bat. Eta honi lotuta bai, beldurai lotuta, nik bai sentitu izan dut kantxara ateratzeko beldura, ez atera nahia. Eta da pixka bada ditezun kontuatzea buruak zenbateko eragina duken, geroa kontuatzea ez, eta ditezun irakurketa hori ez, enfokatze batzea zer ingo zuen gaizki, zer pasako dan hori gaizkitu batzu, zer pentsatuko duten bestek, balio txua izango zean edo ez, azkenen beldur horiek ze horri haizeak aldatzen, presionatzen, eta horrek eramatizu ez atera nahi izatea ez, eta askotan momentu hortan etzea konstiente, gaizki pentsatzen nahi zela, eta ondo torriko litzeke gara hartan norbait begiak iriko zizkiana edo lagunduko zizkiana, eta nik horretik anoen, saiatzen ez beste kirolari laguntzen eta hori egitzen beste. Garbine asko aldatuko zanzu jokalari zinanetik orain arte osasun mentalaren gaia, ezta? Bai, garai hartan ez denun ez da pentsatu behiten gauza horietan. Eta segurazki bazegon jende bat gaizki pasatzen zuena, ni beha oso exigentean ezalako ez, pasea ondo eman, karrexin bat, oiun bat, lagunai, segurazki lagunen batzuk, taldekide batzuk ez duten ondo pasako, baina ez ginen kontuatzen gauza horietaz, nik uste. Eta talde joku honetan edo talde lanean ibili geranak, taldeak nebiramaten zaitu ez, eta denak berdina nahi genuen ez, ez duen hori bizitu. Orain asko ikusten da. Zergatik gertatu aldaketa hori gizartea eraman gaitu horretara, prentsa, sare sozialak eta bar? Bai, denen ahotan dago ez, dena gaur pasatzen dena denak dakite, asko puztatzen dugu, lehen egin duzu galdera ez da prentsak eragina duen edo ez, guri bertan gertatzen zaigu ez, neskan taldeari ez da. Oain dela urte gutxik erreginaren kopa irabazi genuen, talde hona ze hona dira neskak, orain dela 2 urte bigarrena gelditu ginen, Championsen sartu ginen, aurten ez da urte hona izan, rekordatzen dugu, uste baino makala gaudilegia, baina kirola da, onartu egin behar da, hobetzeko gaude, atorren urtean hobetu egin behar dugu, erronka hori izango da, baina ez da, galdu indute, gaurrek galdu indute, azte bukara iritsita zin, ez dut galdu indezute. Claro, hori jokalariak jasan egin behar du, dena dakigu, denak ezagunagoak dira jokalariak ere, kalean
erreferenteak dira, eta guzti hori ere eramaten ikasi egin behar dute. Emaitza honekin denak oso errex eramaten dute onak dira, baina gauzak ateratzen ez direnean ere prestatuta egon behar dute, eta hori ere ikasi egin behar dute. Baina arduraduna zuzea, eta emaitzak ez dira ateratzen, eta hori esatea erresa da, baina erabakak hartzeko ere zu zaude, aurrez aurre esan behar dizu jokalari zugurren urtean segiko duzu, zuk ez, horrek kezka, presioa, lo eza, hainbat gauza eragingo ditu. Hori hola da eta punto. Ez, zure izanen onartuta daukazu, hori horrela dela eta listo. Gustoko toki batean nago, nire lana da. Gauza batzuk ez ditut, ondo ez dira errexak izaten. Jokalari aurrean dezunean eta esan behar diozunean, duela segitzen, eta negarrez haste zaizunean, onartu egin behar dira egon horiek. Edo negoziaketak daudenean, etzeranean adostasun batean iristen, baina nik uste, heldutasunarekin eta prestatu egiten zera, ez dut esaten beti asmatzen dugunik, asmatzen dudanik, baina gustoko toki batean daudenean eta lana gustoko dezunean eta gauzak ez direnean epe motzera, ez den lan egiten gaur biharko, ez egiten ari gerana da, epe luze baterako. Mikel, zuen kino zuzendari zaudeken Parman, etorriko zaizkizu zuri ere komeriak bertioik badazu, ez? Momentuz ez, eko hasi berrien ez eta horiken ikasteko prozesu hortan noa, baina, ez dakit, bizi judotenak inebaineko garnera eta berak esplikatu guztiego, txerringoritza kasun, eta badaki momentu korragoak aiatuko dira, baina, nik kirol profesionalan parte dela, eta, honeako eta txarreako, denak gauzoineko garnerak batzuk hori ematen dute behintzat, eta anderturik ematen behintzat, ez dakit momentuz behintzat nahiko lasai. Ikertzuk alaba bat euki berri dezu, ez dakit nola ezin nahiko dezun, baina nola ez dezun ezin nahi seguru badakizula zure esperientzitik, bai ez? Bai, dudi gabe, eta dudi gabe hankea sartuko dela, mila aldiz. Gaina ez dut uste nik bakarrik ez ziberdetenik, uste nire guraso anaiarrebakin, eta azken behake atxon namon dauzke, izego oso dauzke, behiko meita demora desente pasako, eta azken danon artean ez ziberreko da, nahizta, pixuka ondine guko duen, ez? Pikotepeak gaina emakume izan da, gura beti nire pixu gehiupiko do. Baina, azkenen nik uste dela ikasketa prozesua dela, denbora eskaini behar zaio. Badakit ez nire gurasok zer mandien, bai ona eta bai txarra. Txar horik mejoratzen saiau, onak oandik gehiago mejoratzen, raza mejoratzeko daula, ez? Iraintzuk ere umeak badituzu, guraso askok pentsatzen dute, futbolista ateatzen da nire bizia soluzionatzeko, nola pentsatzen duzu? Nire ikuspuntu da azkenean presioatzea sartu bat txikitatik, bai bereik nahi dutena aukeratzen utzi, eta ni egia esan ez nuke ez aur bat ez bultzatuko kirol gehiago egitera, eta ez espezializatzera ere ez. Nik uste, eta gaur gaina debate hori sortu da ez. Azkenean nahi dugu hemen gauza guztiak bideratu ez. Eta uste, askotan, bai egia zurekin pixka eta dauz nago, aur bati kanpotik zer etortze zaion, horra bideratzen degula ez. Azkenean, ez duk esan dezuna, partioak ikustea juten bagea eta igandea iritsi eta partioa ikustea eta beti futbola bada, aur horri futbola iztaio sartzen buruan, bai edo bai. Baina nik uste azkenean lortu behar duguna da, aur horiek beren erabakiak hartzea, beraiek gustatzen zaiena egitea, eta hori bada azkenean espezializazio goiztiar bat sortuko duena, nik esango nuke aurrera ez. Eta beste alde, aurrak erabakitzen baute kirol ezberdinak egitea,
baita ere lagundu hortan eta noski apoiatu. Baina nik behintzat nire ez diete zertara bultzatuko ez alde batera ez bestera. Garbine, nik asko Tolosan bizi naiz eta askotan ikusten ditut neska mutilak tasi batetik jaisten. Atxaleko 8 realeko tasitik hain zuzen. Nola lortzen du realak neska mutikoiei hankak lurrean mantentzen, lortzen diazu esan nahi deten, ez dela gerresa, realeko boltsakin eta realeko txandalakin zure lagunen ganajun, tasi batetik eta realean entrenatzetik nator. Nola lortzen da hori? Saiatzen era normalidade batean dena lantzen, eta behin itxaketak direnean eta realean sartzen direnean, gurasoekin, beraiekin, bilerak, mezuak, informazioa, ondo azaltzen. Ez dugu beti asmatzen, baina zuk esan duzuna hankak lurrean izan zatela. Sartzea oso polita izaten da, baina esaten diegu irtera ere epiko dutela. Oso gutxi izten da. Landu egiten dugu, eta ardura horiek hartzen dituzte, garrantzia ematen diete daude momentu guzti horiei, baina ikusten ditugunean beste estremo batea pasatzen direla, arrotzen direla, edo pixkat saiatzen dira, pixka bat hori dena bideratzen. Saiatu, ez dugu beti lortzen, da erresa, realeko txamalak ibiltzea, ez dago gure esku bakarrik, baina mezua argiak izaten saiatzen dira. Eta ikasketei jarraipen bat egiten diezu ez da? Bai, ikasi behar da, bai edo bai. Iritsi, ez iritsi, egitea, mutila izan edo neska izan. Ikasketak beharrezkoa dira, derrigorrezkoa. Eta hori uztartzea, zaila izaten da, baina, laguntzen diegu eta garrantzia bateko esaten diegu. Eta normalean, persona normal batek esaten dut, bere bizita normala damakienak, elitean ez dagoenak, urteak ondo eramaten mani baitu ikasketetan, errendimenduan dagoenari esaten diogu, ez du inporti denbora. Garrantzia bukatzea. Zutik unibertsitateko kurso bat, grado bat, urtetan indarrean, 6 indarrean batzu, ez du inporti, segi, ikasi, jarraitu, bukatu, hortan pixka bat bideratzen ditugu. Ez dakit daturik badezuen, baina baliteke ikasketak dituen jendeak osasun mental arazo gutxiago edukitzea? Ez dakit datuetan ez dakit, baina negia da kirolak ere laguntzen duela pixka bat zure egunerokoa, disiplinatu izatea, ordenatu izatea, gauzak bere momentuan egitea, eta horrek ere osasun mentalari laguntzen dio. Garai horietan, Abel Barriolak esatezun, liburuak irakurtzen zitula, nerbioak mantentzen laguntzeko zuen, ez dakiz teknikaren bat badezuen, lasaitzeko liburuak irakurri, musika entzun, sardotik nafaldu, gaitz hitzeiten dut. Nik egia esan saiatzen naiz, ni ere coacharekin eta psikologarekin ibilita nau, eta pixka teknika batzuk ikasita, eta egia esan saiatzen ez gauzak era positiboan hartzen, ikusten, nik uste horrek asko laguntzen duna egoera guztitan, positiboki hartu gauzak, eta hortaz baliatzen ez daukat beste inolako truko hori egia esan. Eta nik uste nahiko ondo balio dira da. Zuek, Carmele, Asiar, Mikel, ez da zuen ez zer egin? Nik uste meditatzeko denpori bidala, jakine bidala meditatzen, baina lasaitzeko lagun artean bat edo bai asko lasaitze zaitule, zure buruko arazoetatik laguntze zaitule alde egiten, eta, gozatzen bai ez? Eta azkenen gauza txikixetan dagoela gozatzeko aukera hori. Eta hori ikasketena esan duzune, nik uste gustatzen jatzune enbiozule. Kostatzen jatzu, baina gustatzen jatzune egiten basagiz, nahiz eta kosta, jarraitu. Baina ez izu jarraitu gustatzen ez jatzun gauza baten. Bestik ez dutzuleko eta ez dutzuena. Laurte ez bada zeizu jarraitu. Konstiente izen, gatu. Esan, hau da nik nahiotena, nik ikesten nabienak balexo izen guztek gustatzen jata eta hau nahiot. Askotan goi ez karrera baten. Bizitzak eta padaukez, gozatu ez dakizet, eta einen bidie, eta ez, geratu bida. Eta esan, zetan nabil, zer nahiot, nora nahiot jun, nora edu, askotan, emoten dago ez, ikesi lan atopau, familixi izen, eta ez da hori, mundik inora ez. Izen konstiante pixka zertan gabizan. Nik,
Era bat dadoz, gustatzen zaizun egin behar da, baina gero ez da erresa, ikasten aizea da, nahi bintzat togoz diren kasuek debutatzea, eta txapela irabaztea, universia egorreneko baina niola. Bueno, orduan esatezu ez, ni zertako behar dut, beste toki batetik izi naiz, baina, bueno, orde honek askarako marizkotena. Bera, nire da, 3 urte zibil nintzelako ikesten universidade baten da kontuitu nintzelako ezala. Eta goimeneko modulo bat da emona dutule bizitren, hortik zan, egin dezu azterketak inoiz, ea ze kiroletan senti dezaketen aur gazten erabek presio gehien, zein kirol dago kutsatuen edo nola ikusten dezu gehiago. Prebentzio handia da, genazti horri buruz, bakoitza batekoa danean. Ez dut uste denetan dago eta gehiago lehiaketakin dago lotua, nahiz eta gero, talde eta bakarkakoen artean badauden desberdintasunak. Baina, igual da baita ere, violentziak jasateko modu diferenteak daudela baita ere. Esan nahi dut, presioak bai batean da bai bestean, modu diferentetan, denetan daude. Eta beraien arteko liskarrak taldean direnean modu batekoak dira eta bakarka direnean, beste bateak kudeatzen dira, ezta? Nik uste gakoa pixka dago, eta usaguzen ditzuet Karmelek esaten zuna, barne motivazio hori nola lantzen den oso hasieratik, ez? Ze gero ere landu egin barko da, eta zeitu egin barko dezute, eta hori logikoa den bezala. Nik uste bereziki hasieran oinarriak ondo jartzeak laguntzen dula gero askoz egonkorrago izaten eta orekatuago izaten da. Hor, barne motivazioa lantzeko kanpoko faktoreetatik urrundu behar dugu. Berriz ere da berdinera agatuz, ezta? Gurasoen eragin, esango dut, toksikoak edo beste erakundeenak edo dena polita ez dela ikusteko ere klubek edozein herritan burruka egiten dute aurrak lortzeko. Oiak, herri txiki batean ja burruka dago. Atera kontuak altuago zoazenean eta hor ze burruka sortuko dan. Orduan, nire iruditzen zait pixkat gozamena, hasieran ere askok esan dezute eta nik uste sekretua hor da horra. Koska da zer da gozamena aurrarentzat hori zehaztea, ezta? Eta zer da aurraren interesa bermatzea edo onartzea edo ez dakit, hortan dago bakoa nik uste eta horrek ekarreko luke gero jakitea zertan ari den, zer nahi duen, eta hori berandu autorre beharko lukeela iruditzen jarraitzen. Bakit espezializazio goizago nahi balin badu igual, zaten zuen zier, igual utziko zeniola egiten edo, ez da nik ez. Nik ez niokeen goiz utziko egiten besterik gabe. Utziko ez niokeen bezala beste gauza batzuk egiten ulertzen dualako bere aurka doala edo bere osasunaren kontra doala. Eta gero, espezializazio bat egiteak, egin daiteke oso ondo edo oso gaizki. Orduan, nik aukeran jarri ezkero, realera eramango duke. Adibidea jarriz futbolekoa, Zergatik, talde profesional handia dutiko duelako eta badakidalako zaindu egongo dela. Baina, nire klubean, asko maitu dudan kluba dira, baina nire herriko klubean espezializazio berdina egitea asko zarrizkutxu dago da. Orduan, hor ere gero rango handia daude, nork hartzen zaituen, nola babesten zaituen. Gipuzkoako Foru Aldundiak nahiko ondo babestua dauka gai hau, ezta? Zebagit, Bizkaiko klubek fitxatzeko eskubidea dutela, Gipuzkoako 8 urteko aur bat edo bako zerbait entzun izan dut behintzat. Gai potoloan sartzea goaz, hankak lokatzetan. Gipuzkoan dagoen babesik handiena segurazki multikirola egitera behartzea da. Hau guraso askori etzai gustatzen eta ez dakit, etxetik ikusita oso gogorra sentitzen da batzutan, ulertzen dutelako agian bere aurraren interesen kontra doala. Baina lehen esan dizuet, igual premisa da instituzio batek gurasoen nahi eta interes, edozein interesen gainetik egon behar duela, ez? Ikerketa guztiek esaten baldin badute, multikirol eredu horrek babes bat sortzen duela, eta gero datu guztiek esaten baldin badute, 16 urtetik gora Gipuzkoan hirukoiztu egiten direla inguruan dauden goi errendimendukoen kopuruak, hau ere igual jendeak ezaki, baina 3 aldiz gehiago dira Gipuzkoan goi errendimenduan daudenan 16 urtetik gora,
Bizkaian daudena baino? Ontxe eskubetu dugu atletik zer dagoen tokian eta reala dagoen tokian. Bueno, hori kontuan eukita, nik uste dut, babes hori positiboki baloratu behar genukela. Gero egitura, sortzen dituen arazoak, nola bakoitzak bere ekonomia egiten duen, astean zenbat ordu sartzen dituzten aurrek, hor gauzak zehaztu behar dira. Baina koherentziz, nik uste dut zorionekoak gu Gipuzkoan modelako. Kanpora joaten garen eroa esaten digute teknikoak diren guztiek. Baina, etxean asko, esan dizuedan hortatik, emoziotik bizi dira guraso asko, eta esan dizuedana. Bere semea doala, ez dakit. Goi errendimenduko kirolari izatea nahi duen horri, gauza gutxi kontatuko diot. Ja, abia puntua hori balin bada, zaila horri frente egitea. Zuek ere galderari balin badezuen, lasai eskualtxa eta galdetu nahi dezuen edo zer gauza, Lare, ni pelota munduko naiz idui eta zurekin bat nator esaten dezunean, baina pelotan beti entzun behar izan dugu, eskuko mina dakazu, gaztetan etzinean pelotan ibiltzen eta eskua gogortua badakazu, kontraesan badago. Entzuten dugu nahi duguna, eta bizkaitar mediku batek bere semea pelotaria zenak, egin zituen hainbat ikerketa, hortxe daude, gutxik irakurtzen dituzte, baina hortxe daude, eta atera zuen ondorioa izan zen goizegi asteak ez zuela eskua gogorrago bilakatzen, bigarrena izan zen goizegi asteak lesio gehiago sortzen zituela aurrengan, eta gero etorkizunean pilotariengan, eta hirugarrena izan zen progresiboki beranduago hasita ere, segurazki maila berberera iritsi gintezkeela, eskuak behar bezala zaindu ezkero, eta ez jokatu ezkero, hemen pelotari asko dago. Zenbat partida jokatzea iritsi zarete batzutan profesional izan horretik, eta kalkulo hori egin ezkero bildurtzeko datuak egoten dira normalki pelotari afizionaten artean. Igual ez da berein kasua, baina oro hala izaten da. Gure kasuan, bilo operauta da, urte horrein. Orduan, urtean ia 1 partida jokatzen dituen afizionatu bati, esatea goizago hasi edo beranduago hasi gogortzeko oso toksikoa kontzeptu hori. Ez dugu kontatzen zenbat partida jokatzen dituen urtero gero ona denean, justu ona denak gainera jokatzen ditu gehiago, eta orduan, faktore asko daudela hor, eta pelotak noiz sartzen diren gogorrak, noiz azten garen takokin, pelotaz gehiagitzen gogenuke, asko gehien gustatzen zean gai da, Zerrak azue galdetzeko, galdetu lasai. Joki, galdera bat. Benikra pasatu, nahendeko dira. Itzungo da, Bai, altu itzen da, listo. Oso interesgarria, benetan, eta zertzekoa. Nik batera daukat, biotxia ekonomiko horiek esan duen lerruan egonitzake gehiago da. Eta horri jarraitu, zenbatean egiten zaizue espezializazioa guztiara izan da, nire adona ez da legotik momentzako. Eta herrialak era beren, dugueko kasua zintziten egin naiz, dauka estruktura profesional bat, oso ondo seguna eratua eta preparatua, umeak zaintzeko ez, edo nerabe horiek zaintzeko bere formazio horretan. Baina zenbateraino herrialak eukita bere estruktura inona, afektatzen dut da. Beste klubetan, 10 urtekin umeak ja, aigeanen etiketatzen, errendimenduko umeak eta parte hartzeko umeak. Zain ulertzen dira galdera. Aigea esaten, guztiara izan daiteken espezializazioa ez dela ondura edo bintzat ikerketa guztiek hori izan dute. Era berean, daukagun klub bat profesionala eta hala behar du kriston egiturakin, baina klub horrek eragiten du talde guztiek, Gipuzkoako talde guztiek, ja, 10 urteko umeak etiketatzera, uste tala da, behartzen ditu 10 urtekin zein dian errendimenduko umeak, eta zein dian
ez errendimenduak edo parte hartzekoak. Eta diputazioa hotz ondo dago, kirol guztiekintza, kirola kontzeptua oso ondo dagoela, baina kirolatan ere, diputazio horrek berak laguntzen du 10 urteko umeak honean daudenak, errendimendukoek edukitzea formazio bat, hau da, hastean bi aldiz determinatu dezakete eta parte hartzekoak ez. Orduan, ikusten duzue, galdera komunitario guztian gauza asko daude. Espezializazio goiziarra. Uste, ez bali mana honasuta, errealetik pixka bultzatua edo behartua 10 urteko umeak ja etiketatzeko. Diputazioa zeinak 10 urteko ume horiek futbolean ez dien uzten parte hartzeko taldekoei bi aldiz entrenatzen, baina bai errendimendukoei. Ez dien uzten parte hartzekoei torneo ofizial batean jokatzen, baina bai errendimendukoei. Kontraesan asko ikuste ditut, eta kontraesan guztioien berdian, nik uste bai gizartea eta bai gurasoak berak, gehienetan ez dut esango, baina kasu askotan presio egiten, ez? 10 urteko ume batek nola kudeatu dezake bera etiketatua izatea adibidez futbolean bai errendimendukoa izan edo bai parte hartzeko izan. Pixkat, ez dakit, erreflexio duzten, nola ikusten zuten jakiteatik ez zenik. Bai bizitzen ari nahi zegoela hori, momentu honetan, egiten zait 10 urteko ume batek kudeatu ezin duen gauza badala. Eta ez bali badauka estruktura profesional bat oso preparatua bere inguruan, izan daiteken bezala, Gipuzkoako Klub eta Bilabanakoa, ume horren osasun mentala, fisikoa, edo bestelakoa, nun geratu daiteke. Ez? Zatik ulertzea zen dut ingarikoa. Batik gauza asko daudela gaudean bertan, baina bai ikusten garrantzitsua ikustean nola daun montatuta oraintxe bertan futbola umerentzako. 10 urtekin etiketatuta zaude. Badirudi eta igual ez barik ez dibertu, errealetikan datorren konsigna bada. Eta ume hori 10 urtekin etiketatuta dago, eta diputazioak 10 urteko ume hori ez bali bada errendimendukoa, ez dio usten bi aldiz entrenatzen, edo adibidez, torneo ofizial baten, edo ligaxka baten parte hartzen. Ofertzen ditu, partidu lagun arteko. Baina errendimendukoak ligaxka bat ofertzen dute. Zagatzen, edo ikusiak, zakanas mira usten dita daula. Aspaldi dik. Horiak ikusten dituzuen. Ikusiak, ikusten ditean. Horreko kasua zainez, ze kasu honetan horren ikusi etiko hori oso harkatua. 10 urte, bat honean eta bestearen. Honi ez dator Foru Aldunditik eta bere izenean, baina ikuste dut badakizu parte hartzeko ibilbidea eta errendimendu ibilbidea foru dekretu baten bidez planteatzen dira eta horrek markatzen du. Nik esango nuke hasiera batean aleginen 2. urtetik aurrera dela, hau da, ja 12 urte egin behar dituztenean, 11 dituztenean, horri inguruan da. Eta pentsatzen dut, hor hasten da ibilbide berri bat. Ibilbide berri hori izan daiteke errendimendua edo badago baita ere talentuen identifikazioa edo deitzen den beste ibilbide hori. Ulertzen da hor nahi dutenek eta kasu honetan talentuen kasuan identifikatuak direnek halako estra bat jasotzeko aukera dutela bereien espezializazio bide hortan sartu ahal izateko. Eta nidaki dela, pentsatzen dut ez reala bakarrik, baizik beste instituzio asko, nik Pelota Federazioan ibilia naiz eta hor ere gertatzen dalako, guztiek beste ibilbide bat eskaintzen diote ulertuz, agian hor bere ibilbidea espezializazioari gehiago begira az dezakeela. Nidaki dela parte hartzeko ibilbideokoei ez zaile uzten adin batzuetan kanpora eta urrunera joaten, badakigulako horrek ere testuingurutik atera eta beste gauza batzuk sortarazten dituela, pelotariak Nafarroara joaten den bezala edo Bizkaiara jokatzera partidak 8 urterekin ere, dena hori argia. Baina nik esango nuke hori antolatua dagoela hain batean. Gero ez dizut ukatuko, seguru nago klub askok,
eta ez dakit realak, baina esan dut oroar, presio ikeragarria egiten dutela, hau dena goiti bera joan eta ez dakit, Bizkaiako eredura joateko. Pentsatuz, ulertzen dut, azkarrago harrapatzen dituztela, eta, zoritxarrez askok, segurazki ez dute aurrarengan pentsatzen hori egiten duten, noski egiten dute talde potenteago bat, irabazleagoa eta beraien helburuak betetzeko, ezta. Bat etorminteke askotan nahasia dela hau eta ez dela erresa. Eta gero, esango dizut, talde tekniko batek pentsatzen duenetik, hor aldundian egin ez esaten, politikariek egin dezaketena, ez dezaketena eta uzten dutena egitera, segurazki de distantzia dago. Segurazki distantzia dago. Baina, gizartearen presioa, ia kirolari bezain bestekoa da instituzioetan dauden egiten zaiena, ez? Orduan, erabakiak hartzea, suposatzen dut, ez dira erresa izan, ez dakiten, igual beste iritzen dago pesu. Bai, nik bai hola pentsatzen, eta nik uste, pixkat, zubizatzen da ez, zergatik aniten da noi, nik uste arrazoia nagusik edala gure gauden sistema honetan, eta gizarte bagarrik gure sistema kapitalista honetan, emateu balio bakarra dela horgora izten dena, exitoa, orduan, nik uste, ja aldundiak eta ere bai daude, sistema horren, dena do sistema horren barrun, eta lehenago peak esan duen bezala, txapeldu nintzen garai hartan, neskak, zer hona dena ondo, eta azpi txapeldun eta Champions League izizaren, ez da hainbeste baloratu, eta nik uste sistemak berak ez duela baloratzen hainbeste norberaren superazioa, norberaren euneko una ematea edo norberak hobetzen jutea, baizik eta gora iriste hori ez. Eta nik uste arrazioa da. Beste aldena bat? Bai. Nire aldea atxiletetzako eta ikerretzako. Bilak bizitzan dituzue, txapelak eta dituzue, esan dugu presio hori izateala. Orduan, guain, bere garaia maikarra ez nire zuten txapelak azunean, igual eskutzen dezuten ez dara errekursoik ez, guain momentaz aztutekin errekurso hori dazazura. Galdetu nahi zuen bilegi alde batetik, ekonomizia hauetak errekurso hartzen duen, zati bat imakatu ez, eta beste alde batetik atzen gogatzen duen, zautzerta fallatu duen, o nik nik bigarren hori erantzun dut horrena, dudik gabe ez nago ezerrekin damututa, momentu oro ostet pertsona eta euskal errekursoekin alik eta gauzik hobena egiten ditula, baina bain ikusita, laguntza lehentxo eskatuko nula, eta gauza desientengo nitula ezberdin, ez? Hortaz aparte, errekursok, nik uste bakoitzak bere denbora eskaini bat diola, ez? Dana konpetitzen dugu sare sozialen kontra, PlayStationen kontra, YouTubeen kontra, mila gauzan kontra, eta ez dugu guretzako bate denbora ikartzen, ez? Beste alde batetik, esango nizuke, erentzi emozionalare bastante txarra pasau izan diguela, eta alde hortatik, nik medita egiten dut, desente, irakurri, erabat saia hau mejoratzen, baina bizitzei sentidu ebilau, ez? Azken finen nik pelota lan bat bezala hartu izan manu, jakinda, egune baten hasi eta egun baten bukatuko zala, nik uste diferente izango zala, ez? Nik uste sentidu horri harrapatzea eta hasieratik zure burui eskerrak eman, ikituzun gozo guztiatik, egun batzutan minekin zoaz entrenatzea, hori ez du baloratzen, erabat, bestek esandako ikaso egitea, ez? Norberak bere gogoi baino, horrek eragin egon dauke eta gauza hori galatu dituzke ez. Alde hortatik bastante espezializatu godola, ni baino, ni proba bindet, baino ikasi niko. Galdera errepitatzen hori, presio momentu hori etorri jaingan ez, kasuntari galdera zen exitoa etorri jaingan, exitotik etorri jaingan presio hori, ze errekurso dauden, eta zuen garaian exitotik zen duenean, zuen prestigioa berrogun egin zan, aldatu dut ez dut? Nekasun, esan dut, hasiera baten oso ondo gestionatzen nun,
presioa, baina inkonstientek izan. Osa, nire nintzen konstientetze pentsatzen nun, baina finalak, adibidez, normalen finaletan izatea presio gehiena, ez? Normalen horretatzen nerolena, aukiten dituen pentsamendu gatik, netzako zalako aukera lanak indako presio guztiak entzinen buruz, indako lan guztiak dago, diskutatzeko garai da. Eta, gero ikusi ez dela beste momentu askotan ez jakin izan presioi eramaten, eta ez jakin izan inkonstiente nintzelako. Eta gero denboraki konstientzia hartzezunen, esatezu, zozen lan du gara dago ez, eta ikasi dut horren ingurun, eta batez ere erraminta gehiena da, lehenengo ikustu konstiente izatea, eta gero analizatzea non diatorren ez. Zuk hartzezun presio hori aberdatorren enpresatik, aberdatorren lagunetatik, aberdatorren familiatik, aberdatorren zure kontrarietatik, eta behin ikusita nondik aizean jasotzen presioi, nondik agazun beldur hori onartzen, beldura kontrain da, beak indar gehiago izu, baina ikustea, onartzea eta respetatzea, eta behin egitezunen, momentu hortan indarra gatzu. Eta beste batera, erentzi emozionala ikatuzu, geratzen agazu pixat? Zerko sondure? Erentzi emozionala da, pentsetik izuzat, gurasoenetatik etortzen dana ez, azkenen kontu hartu beste garai batzu ziela, beste gizartea beste bat antolotazio, eta dena exigentzi izan ez, eta alde hortatik nik behintzet ikasi dut exigente izaten, baina puntu bat arte egokia da, eta hori nik ez dut bilan izan ez, nire buru presio hori sartu diot, uste kanpotikan ebai horka lagundu diela, eta soka hori nundeten ez, nik laguntza eskabun, nahi ateazten laguntza eskatzea, eta persona raro bat bezala bitzen zien, baina etxene bai, eta hori da erentzi hori ez, pixkat moztu eta zer eman nahi diozun baita zurala, ez? Ni behintzet hori ikasi ez, jaso duten, da zer eman nahi duten, eta behizi aukera bari zen ezkio, gurasoa aukera konekin, baina beste gauza batzuk kakeko niten. Honi lotuta, senaren nik bentsat, gure gizartean oain aidala normalizatzen batez ere kirolean, eta kirolai esker asko normalizatzen nahi da osasun mentala, baina oain dik ez daula normalizatua, da nik adibidez nik ikustetu kirolai asko ginabil desintekin lanen, baina hila denak netzuten nahi esatea, poitz batekin dabiltzara, oain digan gizarten normalizatzeko asko falta da, eta esango nuke euskal gizarten oain digan gehiago. Oso tradizioetan eta balore honi ematea euskal gizarteak tradizioi eta hori mantentzeai eta iruditzea askotan gure inguru eta zorak ditu, hori gure garaien ez dituan, nire lehenengoa 18 urtekin nola pentsatzezuna, eta esatzezuna psikologogetoi netzula zertako balio eta itzi nitxezuela baina benetan netzula zertako balio, hori nik hola pentsatzen nuen 18 urtekin, eta gero, justo beste kontrako alde naho, horito biztea tokatu zitelako, baina iruditzea doa indikan lanketa hundi edo iteko dola gizarte mailan eta euskal gizarten bereziki. Zehozeratik, da, euskal gizartea azkena sartzen du hortan, eta nola herri-kirolak eta pelota euskal gizarteko kirol batzuk dira, hau indikan daude, hau indikan sponsorteko pula beste kirol batzukin konparatu. Hitz potoloa desatea, baina suizidioak ere modan daude edo suizidioen hitza modan dago ezta, eta kirola gizartea dena zaku berean dijoaz, Garbine gertatu izan zaizue ume batek laguntza eskatzean erabe batek zentzu hontan, nola jorratzen du gaia realak. Ez zait tokatu baino estremo izatea, baina laguntza eskatzea bai, eskatzen dute. Batez ere, dauden tokian gauza exigente bat bezala bizitzen dute, eta itolarriak ere izaten dituzte eta eskatzen dute. Baina, saiatzen gara eskatu baino lehen, gertu egitzen jendea,
eta laguntza hori gertutik sentitzen, bale? Baina estremo hortaraino ez geha iritsi. Beste galdera ematu dugu daukazue, lasai altxo eskua. Bai, galdera bat. Bueno, ez, nik esate betien kiroleko minbizitekoa da galtzeko beldurra, ezta? Partidu baten, ze bueltako tegin pelotan, Mikel, ez, tureko azkeneko portun eskapa hauta, portua gelditzea, harrikatu zen azkeneko segundutako harrioi, kilometro, ez, maratian azkeneko 32aren, ez, kilometrotik o partidu baten, ez, taldea, deskontu gare, momentu horrei buelta ematea ez, zuei pasagotzen zuen sekula, eta ume batei eagustea galtzeko beldurra ikentzea, ume batei, talde batei. Bueno, hasierrepeak esan duen ez, normeak onartzen duen bildurre daukela, indar gehiena bentzet galdu du. Beste batetik, niretzako galtzeko bildurra baino hori da gero datorrena ez. Etxeabiden, Lorraino jokatzen bazu ordu terdin kotxean dakuzun sermoia, entrenadorek esan behar dizuna, direktor deportibo gurrungo Arturren ezezkoa esan behar dizula. Nik usteet gero hor badaula ez, bakarrik gatzeko sentimentu bat, eta ni pintzet horri nion bildurre, partidu behin. Bai, nik gehiago esan nuke, honi lotuta, dala bizka gehiago, galtzeko belduroi ikusten dute dorren ez, da itezun irakurketa, galtze badet, ez naiz baliotxua, ez naiz maiteko izango, edo ez dute baloratuko, orduan, konstiente izan bartzea, nun jartzezun zure fokoa eta nun jartzezun balioa, hau da, galtzea hori irabaztea, edo, zu zure euniko hori ematea, eta guraso bezala, lotuta pixean deno jasenak esan duna, ez? Galdetu garen zein dezu partidun, benetan gozatu dezu, eta ze ikasi dezu, ez? Gaurko honetan. Eta askotan nire behik, umei beti xeatzen egin zizaten, nire baina izi galdetzen zein dezu partiduan ezik eta zen mozko da partidua, tenore egiten zuten, galdu dut, baina ondo jolastu dut, o disfrutatu dut, o hau ikasi nuen, ondo askotu izan, beti lehenengo erantzun izatea, ondo irabazin dugu edo gaizki galdin dugu. Eta inora izuzten galdin dugu baino oso ondo jogatu nuen edo irabazin nuen baino nintzen guztua gatu partidu ginen. Eta pixka da, baita ere guraso inbarreko lanketa hori eta berei balioa eman, ez balioa irabazio batzun bezik eta balioa eman, benetan berez dena ematen eta gozatzen eta zer ikasten duen da. Prozesu badara bezik eta bere garapeneko prozesu horri ematea garrantzia eta ez irabazio batzea. Nik uste teorixi oso polite dela, baina praktiki besta oso dela. Eta lehenko irabazten ikesi onduko galtzen ikesi didala, eta beretan dinot ikesi didala galtzen. Osa, teorixi esatu modun oso erreza da, baina gero praktikan oso gatsa da. Eta geixa ikestuzu igual galtzen, irabazten baino. Ze galdu gozu ja aurren morako badakizu zer nun faia gozun, zer mejora baldozun, eta irabaztu zuen igual, piskat, zer egin da. Pero bakotxak zen atzen da bai oso diferentina, Hori da, eta nik uste, guraso bezalazuk, gurasoen kasuan esan ez lako, baina, kirolari igual hartu behar dugu, irabazte edo galtzea. Behar, zentratu behar dugu bere errendimendun, zenbateko eliteko kirolaren izate. Elite mandi bat zaude errendimendun, eliten ez bat zaude gozamenen, nimentutore guztet. Eta irabazi edo galdu, haber zure benetako helburua lortu ezunen. Eta berdin du, ez zentratu, irabazin ez edo galdin ez, da momentuko maitza, prozesua ez, ze moz jokatu ezu, eman dituzun helburuak etxetik indituzu, bi zentratzea hortan, benetan, ez emaitza mani. Bai, ez dakit nik uste, nire kasu nintzat bat zirin horitzat lortatik, desberdin edilare bai ez da irabazi edo galdu. Naizte ez irabazi batzutan 8. edo 10. nahi atzea, emaitza hon bat bezala konsideratu diteke eta lortatik uste ez dakit, errendimendu bide garantzi ematen zaiola ez emaitzari bakar edo iesaldi baten aurren ibidaza edo gaztaketa baten arpegin hon badozo edo ez dakit, uste errendimenduri garrantzi gehiago ematen zaiola emaitzari berari baino nire kasu. Hori da, izarra hondiri
exigentzio ere badaukara ez izan handiri, irabaztea ere bai exigitzen zaio eta alde hortatik desberdin ere bai ez, orduan ez dakit, kasu desberdin ere bai eta nire kasun egia da, entzuten izenakin ingurun suerte handi okidotela ez, tur baten egotea bakarrik niretzat asko zen eta horre telebizan azartzen bakarrik asko zen eta oso baloratu zen dimenez horrekin bakarrik, orduan egi esan alde hortatik suerte handi okidot eta egi esan prozesu hortaz eta nire errendimendu hobeena ematez asko gozatu. Esan dezakegu txirrendulari aurretik joala orduan. Behin bide batek txirrendularitzak arlo baten, Miguel Epeak esan duen zela izarra hundik kenuta onartuta dago ez dauke egune. Onartuta hori izatea txirrendularitzak, gaur ez ondo ikusi edo turrek ez ondo harrapau edo eta manon partidu txar batik ez dut eta kanpoaz batz. Eta alde hortatik, onarpen hori netzako kirol gehiotan beharko duke. Futbola da, adibidez, emaitzari begira bizi den kirol bat, eta euskal futbola desente salbatzen dela, ez da, Arminia hemen epe luzera begira proiektuak egiten dira, hemendik kanpo asko gutxiago, pentsa batzumen Libarreko paira bazi, eta alare renovatuko duen ez daki. Iritzi berekoa zean? Iritzi futbola beste mundu bada, Eta guk hemen, badakagu Gipuzkoar ezakera hori, patxaraso bagea, pazientzi gehiago dago, lanari garrantzi gehiago ematen diogu, emaitzei baino, badakagu, barruan zerbait ez da. Eta bain, galdera egin duenean ere bai, nola erakutsi umei galtzen eta zepena atzoko eredua ere ez da. Mourinho bea, bigarren izan, eta zer egin zu Mourinho, medaia ez, kendu, jendeari ez, oparitu, egon behartuen tokian ez egon eta aldabelara joan, zer erudia horiek. Nola erakutsiko diegu umei ez. Eta askotan, gertatu izan da futbolean ari naiz, bigarren gelditu eta medaia jartzeko momentuan nahi ez izate hori, ez baloratzea, zer edu baten egia. Orduan, garrantzia handia du imaginak eta ustetunekin asko hitz egin behar dela. Eta nola galdu behar duten erakutsi, kirolak hori du, futbolean mintzat irabazi galdu edo berdin dugu dezu. Eta hori jakin behar du umeak, hori aukera horiek daudela. Eta horiek bizitzen ikasi beharko du. Eta landu, ikasi, erakutsi, eta normalean batek irabazten dut. Batek. Nik, pelota goitabia da partidua, Mikelen txirrindularitza pasan da iraiz. Azkenean, zuena ez, lasterketa amaitzea, eta batzuk denbora baten barrun egitea, baina ez irabazte horren barrun. Berdina dala ez, azkenean ondo ikusia dela lehenengo hamarretan bukatzea, nahiz ez irabazi. Txatzet horrek ere, margenare, goita egizortzen galdu dezu. Bai, ikuste, hauena, profesionalak dira, nire ez da profesionala eta... Oso elitea. Bai, ikuste antzeko dira. Baina, nik pentsat, askotan indet 6. edo 8. eta gio baloratzen dut irabazi baino. Zan nahi dut, zigun azkenean, zigun nola zaude zuk. Kuestionari zu gutxi entrenatuta egun txarrak eta gara 8. Hori bai baloratu da. Azkenean batek erabazten du. Eta biztiak zuk baino hobeto daude eta odon zoriontzeko eta azkenean kompetitibok dinok ikuste kompetitibok jaiotzea ez bakoitzak bere terrenon baina dinok kompetitibok baina ikuste balore batzuk izin dira inoiz galdu. Respetatu biztiai, zuk baino hobeto daudelako eta zuk baino hobeto indute eta zoriontzeko eta lagundu bada albokoai eta ikuste doi baloreok izin diala inoiz galdu. Hori da politia ez da, ez dut lasterketa korritu baina ez dute galdu. Ez dut galdu lasterketa. Galtzen jakiteak gauz bat du hona irabaztean dobleko poza izaten dela. Eta bukatzen
joteko, ondo irutzea zaizue, bai, esan dira. Zineki erantzunez, bai, egia esan ez daukagu ez, galtzeko, irabazita galdu, atletismoan ez da inbeste ez, egia esan, baina bai bestadetik oso azkenean denborarekin oso erlazionatuta gure kirola ez, guk erlojuari biratzen diogu, esateko lasterketa bakoitza, bizikletan edo txirrendularitza erlojupeko bat bezala, izango balitzu bezala da ez, eta horrek esan, baita ere zaila da gestionatzen ez, azkenean egunik onena izan behar da, zure marka onena lortzeko ez, beste kilo batzutan, eguna agian ez daukatzu onena, baina bat-taldeko espezialitate batean, aldamenean bauzkatu beste batzuk, batzutan pasai zintezke ez, hain beste importantzia izan gabe, baina atletismoan egia da ez dela irabazi edo galdu, batzutan 10. gelditzeak positiboa izan daiteke, baina bai zaitasuna daukala denboraren baitan gaudela, denbora guztian, eta horrek asko lan handia ematen du mentalki baita ere, hori gestionatzen. Bai, eta bukatzeko nire lotuta esan azkenen, balioa zuk ematen duzula ez, zer ematen duzu balioa, irabazi, galdu, zure errendimendu bai, azkenen, atletismoa lotuta ere bai, Olimpiada, laurtetik behin izatea, 100 metro lixoetan, Usain Bolten kontra 8 itzizian, bazaik mentza 8-tik 6, bere honen eman dare, ez zila momentu hortan Bolt irabaziko ez. Nioalare, 4 urtez egon dia prepatzen, irabaztea gungo gari zela, eta nun zentratu dira, bere errendimenduan. Kirolari horiek bere balioa jarriko dukote lehenengo izaten, Baltzun hori nio bezala bigarrenak izateak ez du balio, segurazki etzean aiatuko zafinan hortan. Ze bazekien, beste batek, nahiz eta behaien enueko hona eman dare, azkarra dola, irabazi bat egiten du, batek bakarrik. Baina, non jartze du balioa, irabazi batzen edo norren horren agatzen. Bukatzeko eskertuko nizueke, minutu batean bakoitzak nahi duna esango alu ikerzu handik hasita, osasun mentala izer gelditzen zaio hobetzeko, seguru nahu pertsona bera eskarrego gazteala mentalki sufrituta, 18 urtekin baino, ezta? Eskertuko nizueke minutu batean nahi dezuen esateko bukera emateko mainguru hori. Esan nahi guruguna oso tema potoloa dela, gauzak berritzen duzte, erabat aktualizazio daude, oain txasigia neurozientziak gauza hauek demostratzen eta ez da gizein den bidea ez, baina garbi dauna da badaukela bere importantzia, goi mailako kirolak gauza batzuk emate ditu, baina beste 1000 gauzak entzen ditu, eta hori ez da ikusten. Eta beti ez da gauzatzen. Azkenen, zu 8 ordu lan eraten baldin bazean, hori bukatzen da, eta gero zure bizitzen duzu, baina pelotari, kirolari baldin bazean, 24 orduz izaten dara, eta horrek urte poderioz asko nekatzen dut, arretzen dut. Ez dakit zela, ez dut, gai oso zabala dela eta nire kasu mitezkela ez dakit, nik uste beraiek asko zogeki esplikatu du eta asko gehiago daki horri buruz eta ez dakit gai horrei soluzio bat jartzea ez dakit, asko xamari nik esateko egizan. Eta nik uste hitzein duen bezala egizan asko gustatu zaitu ez, ados nahu beraiekin nola hitzein duen eta esplikatu duenakin nik uste hendik zerrotik ez da egin da. Hermele? Guztot asko dugula ikesteko, asko zentratza fizikoen ez, kirolarisio, baina mentalai bere garrantzian onde jakola, gauzak ez dela ikesten egon batetik bestera, bere denpori bidabiela, dedikazio bai bidabiela, eta askotan igual alde bat ere iztugule mentala eta ez dela holan, ez? Egun eroko gulpe bai morditzugule bere garrantzia eta zaintzen jarraitu, klaro. Nik esanetena, esan duen bezala, gizarte bezala, asko datola lanketan dietxeko, oa indikan,
hortetako minak handuen esate duen bezala dentista guteko, antxidako nena iztego esate gaztegi psikologa guteko, eta txikitan ez diguela ikusten, emozio gestionatzen eta bar. Eta gizarte bezala mejoratu nahi badu, norbera handik hasi behar duela eta pixkanak hasi behar duela lanketa egiten eta guiek atzen uzten. Eta horretara emitatzen zela den. Nik esango nuke horren inguruan, eta nire esperientziagatik, momentuan bertan zaila dela konturatzea osasun mentalen arazoak edo presioa jasaten ari zehala, kasu batzutan eta pertsona batzu oso argi ikusten duen, beste pertsona batzu gehiago kostatzen zaie, eta momentuan bertan ez zera kontuatzen, eta handik denbora batea konturatzen zera presioa izan dut, eta presio horrek kalte egin dit, eta jakin izan banun, beste egoera batera gestionatzen saiatuko nintzen, laguntza bat bilatzen, eta nik uste hor ere badola gako bat ez, pixkat gizartea formatzen jun, eta jendea konturatzeko erramintak eman baita ere. Ematen du obioa dela, edo benetan erreiz konturatzekoa, baina momentuan bertan askotan ez zera konturatzen. Eta aldamenekoak konturatu daitezke, baina batzutan zu ez zera konturatzen. Eta pertsona bera da, azkena ohartzen presioa jasten ari dela, eta horrek kalte egin dezakela. Nik uste pauso handia eman dugula holako gai bat honea ekartzen, garrantzitsua, zerbait aldatzen ari geran seinale, eta nik esango nuke gauza gertatzen direnean naturaltasun hori erabiltzen dugun, eta gauzak nahiko normal hitz egitea, tratatzea, eta arazoa dagoenean soluzio bat bilatzen saiatzea, ez garai batean egiten zen bezala, txanda pasa, erua nahi. Nek esan kerola bai, gozatu batez ere, baina respetoz eta omentasuna, eta batez ere gurasoan babesa, hori oso garrantzitsua. Nik kontrapuntu etxeko, nire ustez, kirola ez da ona berez. Kirola ona egiten dugu, edo justu kontrako egiten dugu kirolarekin, kirola tresna da. Eta nik uste ereik esaten zuten guk hitz egindako, baina guk ere asko ikasten dugu zuen gandik. Bereziki zuen pentsakera ezitzailea edo eraikitzailea baldin bada. Orduan, denok egiten dugu kirola ona izan dadin, edo justu kontrakoa. Eta orduan, ez dago bakarrik ikertzen dugu esku, ez da gutxiago ere. Dago pixkat esan duna gurasoak, kirol entrenatzaileak, teknikariak, eta goi errendimenduko kirolariak ere bai. Orduan, erabil dezagun tresna hau ona egiteko eta osasun mentala hobetzeko eta ez justu kontrakorako. 78. urte horrenean ere oidui gonbidatua zaude beste mainguru bat. Eskertuko nizueke, bai gar. Nik nahi nuke pixkan bat guraso gande. Bai sumatzen tolako zauditan da asko, guraso ematen presioa, guzti hori. Eta ni hori, nire eskola kirolari izan, sumara ditut kirolari, bizirpa nintzen dien, eta azkenen karrera takun, eta initzen duen komentario da, guraso gio, hasi beharko dula, psikologo bat duten. Zeda, karakun eta klar, ez zaiatatzen gara, jaren nahi bezala, eta ikustezu ja, opertu dala, ikortuta, eta bidean tutrako txen oso dezuna, musika fabri, txikon, zebakizu dut zinozta esatezu bat, gaizki, eta gola da, balo hartzen du, lo papera egiten du, eta baletiko. Eta gero ikasketetan, eta influenzia, eta zizkioko zekon bat hartzen, eta gurasoke eta gaur hemen ikusten dut, gehien bat guraso garea. Eta gurasoke garen hemen ikaste gogokin, onartzeko gogokin, eta hori egun, gurasok badare, presionatzen duena, baina ikasi eta laundu nahi duena, eba. Nik esango nizukean ni ere ibili naiz, pelota eskola bat kudeatzen eta bar, eta oro arkirol guztietan 10-tik 9 guraso oso jatorrak eta onak dira, baina beti bat horrekin gehatzen gara, hoxe esango nizukean. Hori, horrela da.
eskerrik asko zure aportazioatik eta uste oroigarri bana badezuela gonbidatuentzat, zuei eskerrik asko etortzeagatik, zorteik onena zuen bizitza profesionalean zein pertsonalean, eta txalo bat eskertuko nizuet.